Ba, niretzat, eta guretzat, heteroseksualitatea, heteroaraua, heteroseksismoa, lehenengo eta behin erregimen politiko bat da, ez? Ja, Monique Wittig esan zuen bezala, eta erregimen politiko bat dala esaten dugunean, da erregimen politiko hegemoniko bat, normatiboa da, zapaltzailea da, eta patriarkatuaren oinarri ere da, ez? Eta beste zapalkuntza sistema batzuen oinarri da. Gainera ere bai, argi eta garbi emakume eta gizonezkoen arteko bereizketa beharrezkoa du, eta beraien arteko botere harremana, ez? Eta hori, bueno, guk mediak taldekoek argi dakagu, erregimen politiko bat dala, praktika sexual bat baino asko gehiago dala ere bai, ez? Eta zer esan, ba, alua duen pertsona batek eta zakila duen beste baten arteko praktika sexual bat baino asko gehiago dala, ez? Gainera, nik uste garrantzitsua dela, ba, ez dela sexu harremanetan bakarri sartzen den, edo harreman afektiboetan sartzen den regimen politikoa, ez? Bai, gure gorputzan kudeaketan, bai, guztian, bai, ekonomian, bai, instituzio politikoetan, ba, azken finean, ba, beste, ma, bueno, matxismoaz edo hitz egiten dugunean, esaten dugunean bezala, ez? Bizitzako arlo guztietan dagoela, ez? Gero, hori, azkenean, ba, esan dugu Monique Wittig esan zula, eta feminismotik eta lesbiana politikoa garenok esaten dugun zerbait dela, ez? Baina adibidez, nik baina arlo pertsonalea eraman da, uste dut, feminista, edo bintzat teoria feminista, praktika feminista ezagutu aurretik, ba, ja, heteroseksualitate regimen politiko horretan erosoren itzala sentitzen, ez? Eta gaur egun ere erosoen aizela sentitzen, horretik, ba, lesbiana politikoa naiz eta heteroseksualitatean heteroarauarekiko ba disidentea naiz, ez? Eta gero ere justo leno, ez? Aginan komentatzen aber zeintzu izango liaken heteroseksualitatearen, heteroarauaren, heteroseksismoaren arteko desberdintasunak, ez? Eta pixkat uste dugu, ba, azken finean moduren batean regimen berdinari edo berdinaz hitz egiten dutela, baina badituztela, ba, bai beraien terminoien sorkuntzan desberdintasun batzuk, eta ere azpimarratzen dituztela regimen horren alderdi desberdinak, ez? Orduan, adibidez, heteroaraua esaten dugunean, ba, heteroseksualitatearen regimen horren esango genuke alderdi arautua edo inposatua ere bai, ez? Azpimarratzen dula, eta edo bestela igual hetero sexismoa hitz egiten dugunean, ba, praktika edo jarrera edo bizipen ez heteroseksual horiek ba, baztertzen dituela, ere bai, ba, azpimarratzen egin gala, ez? Edo, bueno, ba, alderdi ezberdinak azpimarratzen dituela. Lehenengo eta behin guk sexualitatea, esan dugun bezala, ulertzen dugu zerbait politiko bezala. Azkenean zapalkuntza sistemen erdigunean edo oso garrantzitsua den zerbait bezala. Gainera, sexualitatea gure desira politikoa denean eraikia da eta ez da bat, ez naturala, ez esentziala, ez biologikoa. Orduan, alde batetik, heteroseksualitatea sortua da zapalkuntza sistema bat emateko. Ez dut uste inor denik ba, heteroseksualitatetik eta diskurtso hegemoniko normalizatu hauetatik definitzen den bezala, inor ez dela ez heteroseksual, ez homoseksual eta ez biseksual, ez, noski. Inor ez da, inkluso emakume edo gizon, ez, ba, modu horretan jaiotzetik eta biologikoki eta barruan, ba, identitate guzti horiek eraikiak eta politikoak diala, ez. Orduan, egoera horretan, lesbiana edo boiera bezala izendatzea nire burua, ere, eraikuntza edo identitate politiko bat da, alde batetik estrategikoa ere, ze niretzat bada hetero arauaren edo regimen politiko honen aurka egiteko modu bat, hori eraldatzeko modu bat, hori agerian jartzeko modu bat, eta, ba, adibidez, badakigu, ba, agenda feministan edo movimendu feminista, momentu batzutan ez dela ba, lesbiana izate hori zerbait politiko bezala ulertu, ez? Eta guretzat oso garrantzitsua da agenda horretan sartzea
zore politiko bezala aldarrikatzea. Eta bestalde ere, ba, guk ere hitz egiten dugu, edo hitzin izan du dugu, ez? Badagoela lesbiana politiko izatea, naiz eta ba, ze praktika edo harreman dituzun kontuan izan gabe, ba, bai, aldarrikapen lesbianoak zure bezala eginda, bai, zure burua lesbiana bezala izendatuta lanean, familian edo edozein arlotan, bai, politika egiten dezulako, feminismoa egiten dezulako, eta baita privilegio batzuk galtzen dituzulako ere, ez? Heteroseksual bezala izendatu ordez. Eta hori, adibidez, lesbiana politiko bezala izateko moduak, ez dela, esan dugun bezala praktika, baina asko ze gehiago dela. Eta bestalde ere, nik esango nuke, ba, lesbianismo politikoak, feminista bezala, bai nire gan, eta askoren gan, nakala, hori esaten genuena, heteroseksualitatean naizela eroso sentitzen, eta beraz, eroso naiz sentitzen, ez sentitze hori zerbait politikoa dela, ez arrazoi politiko batzu gati dela. Bai, gizon eta emakumen artean botere harreman badagolako, beti, ez? Doia beti, ba, jarrera mota batzuk euki behar dialako, normatibitate horretan gauza batzuk onartu delako beste batzuk ez, eta abar, ez? Orduan, ba, hori, eta ez dakit, ba, adibidez guk ere batzuan gehiago ilustratzeko adibide bat jartze genuen, zetela nahiko argitzen dula ere bai, ez? Batzutan norbaitek, ba, ez de, kontua ere bai da, desira hori ez dala eraldatzen ere ez modu arrazional batean, ez? Nik, ez, ba, heteroseksualitate, erregimen politikoarekiko gaitzespen badakat, eta orduan uko egiten diot eta punto. Bada, barrenetik datorren deserostasun bat, ez? Eta orduan, ba, adibide, hola, tonto bat jartzen genuen, baina argitzen duena, zala, ba, zu adibidez hipia balin bazea eta hipia gustatzen bat zaizkizu, eta ez opuseko jendea, ba, hor argita garbi ikusten degula, badagola desira horretan arrazoi politiko batzu daudela, ez? Baina, dala, gaina igual gertatzen zaizun zerbait, ez? Orduan, eta genuen broma, ez? Ono zertzea, hipi seksuala edo abertzale seksuala, ez? Ba, baina, en kambio ikusten dugu seksuaren zatiketa hori zen zentrala dan gure identitatea definitzeakoan, ez? Bueno, Medeak jada 11-12 urte, ja 14-13 urte sortu ginala, baina bueno, arrazoia batez ere izan zen hasieran, ba bueno, ba geundela hainbat feminista lagun, bueno, espazio feminista batzutan geundela, oso hasieran geundela, baina ba, beharra edo gogoa nahi geneukan ebaita, ba, hainbat gai gure artean lantzeko bai, ez? Igual, eta etziela hain erresak lantzeko ba, geunden espazioetan, ez? Igual espazio nahiko formalak zian, bilera oso estrukturatuak zianak, eta abar, ez? Eta horregatik pixka sortu zen Medeak, ez? Gure espazio propio bat ere sortu nahi gendulako, gure ba, momentu hartan eragiten ziguten gaiei buruz hitz egiteko, ez? Eta baita ere asko nahasten gendulako ere pertsonala eta politikoa dian bi ardatzorik, ez? Guretzako klabea zen, ba, bueno, ez izatea igual bilerak hain estrukturatuak edo hain politikoak, baizik eta gure alderdi pertsonala eta pasatzen ziguna nahastea ere eta horrei ikuspegi politiko bat edo azterketa edo azalpen politiko bat ematea, ez? Eta hola sortu ginen. Gero, bueno, bilakaeran 14-13 urte izan da, ba, bueno, nik uste dut faseo ezberdinetatik pasatu gehala eta abar, baina ia da badaudela hainbat gauza guretzako beti izan diala klabeak, ez? Sexua guretzako gai estrategiko bat bezala, ez? Egonda nik uste dut Medeaken garapen osoan, ez? Ulertuta ere sexua eta praktika sexualak ikuspegi politiko oso garbi bat daukala, ez? Osea, azken finean Lorek hitz egiten zuen, ez? Heteroseksismo eta hetero arau horrek eragin zuzena dauka
sexua nola ulertzen dugun ikuspegi horretan, ez? Eta guretzako importantea zen hori ere hausnarketa bat egitea eta hausnarketa feminista bat egitea sexuaren inguruan, ez? Beste bat ikuste dute baita izan dela, eta horrekin lotuta ere guretzako lesbianismoa edo boierismoa ere klabea izan da, ez? Eta zutabe oso garrantzitsu bat. Lorek ere azaldu duen bezala, lesbianismoa beti ere ulertuta erabaki politikoa bezala, ez praktika sexual intimoa bezala, baizik eta kutxu politiko hortatik ulertuta, ez? Eta beti saiatu gea hola ere azaleratzen, ez? Guretzako importantea zen ere lantzen eginen gauza guzti hauek publiko egitea, plazaratzea ere eta espazio publikoan ere gai hauei buruz hitz egitea, ez? Nik uste, sexua, lesbianismoa edo boierismoa ere klabeak izan diala, bestetik ere gorputza ere guretzako klabea izan da, ulertuta heteroseksismo edo heteropatriarkatu honek zeharkatzen gaituela, baina gorputzean zeharkatzen gaituela, eta horrek ere zer egin zeukan guregan, ez? Beti ulertuta gure bizitzan, gure eguneroko bizitzan zer egin zeukan, ez? Saiatu geha behintzat ez egitea teoria oso handiak, baizik eta guri balio zaizkigun hausnarketak, ez? Eta zentzu horretan, bestei ere, bentsatzen dut balioko zaiela, ez? Hainbeste urte izan da gero, nik uste dut momentu oso ezberdina pasatu ditugula, ez? Baina bai handiala hor momentu klabe batzuk, kronologikoki ere markatzen ditugunak eta aldaketa bat suposatu izan dutenak medeaken, ikuste dut horre baita queer mugimendu eta queer teoriarekin harremana edukitzen hasi ginenean, guretzako bai izan zela inflexio puntu bat, eta ordura arte landu ez genituen gai batzuk bat batean hasi ginen lantzen, ez? Guretzako oso klabea izan zen, badibidez, sexu langileen aldarrikapenak eta sexu langile antolatuak planteatzen aizien gai guztiak. Genekin hortik zeudela, baino ez genuen harreman zuzena eduki, ez? Eta hor bai izan zen, 2005 urtetik aurrea, hor harremana hasten gea ukitzen, eta guretzako oso klabea izan zen, ze guk lantzen eginen ardatz klabe guzti horik beraiek mai gainean jartzen zituzten, ez? Sexua, gorputza eta abar, ez? Nik uste dut baita hor drakinak eta queer mugimenduak genero inposaketaren inguruan egiten duen hausnarketa eta egiten duen hausnarketa eta hori oso klabea izan zen ere, ulertzeko genero identitateak edo genero nortasunak inposatzen gaituztela, ez? Bi genero inposatzen gaituztela, binarismo sistema hori ere ulertzen hasi ginen, eta guretzako ere hori izan zen, nik uste askatasun politiko bat bezala. Alde batetik askatasuna bat entzigulako gure gorputzak eta gure nortasunak bestera batea ulertzeko, ez hain esenzializatuak zeuden nortasun emakume eta gizon horik, ez? Guretzako horri irikitzen zen ate berri bat eta guretzako pertsonalki oso potentea zen, baita ere politikoki ere gure militantzean eta guk egiten genituen hausnarketan ere ulertzea emakume eta gizon inposaketa hori ere mugimendu feministan zera gina okidu, ez? Bat zegoen, mugimendu feminista konkretu edo hildo batek asko markatzen zuena binarismo hori orain dik ere, ez? Eta gu horrekin ez geunden ados, ez? Eta gu behar genituen ere beste hausnarketa tresna batzuk, eta horik eman ziguten, igual queer teoriatik edo margenetan ematen aizan feminismo hortatik etorri zitzaigun, ez? Horrekin lotuta ere nik uste dut drakinak eta maskulinitatearen inguruko hausnarketa ere oso potentea izan zen, hori gaina lotzen balin badegu lesbianon, etzai gustatzen kultura, baina lesbianon dauzkagun kode edo historikoki dauzkagun bizipenen inguruan ere, interesantea izan zen ikustea ere, maskulinotasun hegemonikoz gain,
eta maskulinitate hegemonik hori kuestionatzen zuten hainbat aktivista eta feminista asko zeudela, asko gainea ulertzen ditugu, bueno, edo esentzialki ulertu izan dira emakume bezala, baina kuestionatzen aiziela maskulinitate hori, eta gainea beste maskulinitate eredu batzuk planteatzen aiziela, guretzako hori ere oso klabea izan zen, eta nik uste eta azkenik ere transexualekin ere harremanetan jarri ginenean, ez? Guretzako transexualek aldarrikatzen ari ziren eta ari diren hainbat, hausnarketa edo teoria guretzako ere oso importanteak izan zian, ez? Gaina guretzako izan zen gertutasun bat ere nabaritzea, bai sexu langileekin, bai transexualekin, ez? Ulertuta guztiei sistema heterozentratu edo heterosexista honek eragiten zigula. Naiz eta igual eraginak ezberdinak izan edo momentuetan forma ezberdinak eduki, bagenekien ere errotik berdina zala ere arau hori guretzako, ez? Eta nik uste dut hor hasi ginela, hainbat gai berri lantzen 2005-tik aurrera, eta hor jarraitu degula lanketa horik egiten, ez? Eta zentzu horretan nik uste dut asko landu degula beste sujetu edo beste aktivista batzun aldarrikapenekin ere artikulatzen, ez? Eta guretzako batez ere klabeak izan dira jendarte honetan margenetan edo esklusioan gelditzen dian sujetu guzti horik. Eta ez soilik, esango nuke ez soilik jindartean, baizik baita ere feminismo hegemonikotik kanpo gelditu diran sujetu guzti horik, ez? Eta hor beste hainbat feministekin ere elkartu gara, eta nik uste hori guretzako oso klabea izan dela, ez? Eta gaur egun pixka definitzen diguna hori da ere, ez? Formen aldetik ere bilakaera bat bizi izan dugula edo garapen bat, ez? Guretzako ere hasieran nola komentatzen genuen, ez? Medeak sortu zanean importantea zen espazio propio hori sortzea, baina espazio propio hori ere forma propioak ere garatzea izan zen. Guretzako bilerez gain importantea zen espazio publikoan egotea, kalean egotea eta aldarrikapenak kalean egitea, ez? Horregatik indarra asko eman genion ekintza konkretuak egitea espazio publikoan. Betiko manifak izan daitezke, betiko pintadak ere, baina hortik ere gain, hasi ginen ere performance edo antzerki, kale antzerkiak garatzen, ez? Guretzako importantea zen ere lotzea, kreatibidadea, aldarrikapen politikoarekin, beti ere ulertuta, igual, gure testu ingurua, baina nik uste dut, igual, ezker mugimenduan ere, orokorrean, esan dezakegula, badagola borroka eredu guretzako oso maskulinoa izan dana, oso ezkerra aldetik ulertu dana, ez? Badaudela pauta batzuk edo eredu batzuk eta gu eredu horietatik aldendu nahi ginean, ez? Eta gainera irutzen zitzaigulako oso eredu ez maskulinoa bakarrik, baizik eta nahiko matxistak, ez? Askotan. Eta guretzako lehen esan dizudan bezala ere gure alderdi pertsonala eta politikoa beti nasturi joan diala, ez? Eta gure politika egiteko eran ere. Horregatik beti planteatu dugu gure ekintzak guri gorputzetik ateratzen zaiguna isladatuz, ez? Orduan baita importantea zen lotzea bai politika eta gauza aldarrikapen serioak eta salaketak egitea, baina baita ere beti lotuta guk nahi genduena edo gorputzetik ateratzen zaiguna egiten, ez? Horregatik beti saiatu gea politika eta gure plazerra uztartzen pixkat, ez? Osea, ulertuta ere, ba hori, borroka ez dela bakarrik borroka
maiuskulakin, baizik eta borroka egunero egiten degula, gure egunerokotasunean, gure bizitzetan ere borroka egiten degula, eta ligatzen gaudenean ere borroka egiten degula, eta foiatzen gaudenean ebaita, ez? Performantzak ere hasi ginen egiten, nik uste etor ondo sentitzen ginala, ez? Ez baizan, ba, bueno, guri gustatzen zitzaigun zerbait egitea, ez? Hortik ere, nik uste drakin tailerrak ere oso klabeak izan ziala, nik uste patriarkatuak eragiten ditugun hainbat inposaketa ta, drakinen tailerren bidez hasi ginen lantzen, ez? Eta hor kutxu politiko eta personala oso garbia da, ez? Tailer drakinetan travestitu egiten geanean, eta ba, nik uste hori baita oso klabea izan zala, ez? Tailer drakinak eta performantzak nahastuta, nik uste hor ondo eta ondo sentitzen ginela, eta hori jungiala garatzen, beste momentu bat bai izan dela, ez? Ba, bueno, manifetan ere beste era batea jutea, adibidez, performantza manifa baten barruan sartzea, eta ba, bueno, egin ditugun performantzak, ba, bueno, izan dira sexua zentruan jarri duten performantzak, BDSM-a sartu deguna, boieren representazio ez normatiboak sartu ditugunak, travestismoa eta bar, eta hori bai izan dela. Ba, bueno, nik uste dut txoke bat, ez? Manifa eredu tradizionalean, ba hori, travestituta jutea hainbat eta hainbat, behintzat gure testu inguruan, ba izala txoke bat, ez? Batzuri gehiago gustatzen zitzaien eta beste batzuri ba, bat ere, ez? Ez? Baina, bueno, guretzako bai izan dela, borroka eredu hori zalantzan jartzea. Eta gure borroka eredu propioak ere sortzea. Espazio propioak sortu nahi genituen bezala, borroka eredu propioak ere sortu nahi genituen, ez, edo nahi ditu. Nik uste hori taldeen arabera. A ber, zailtasun orokor bat nik uste badagola, ze gure testu inguruan borroka eredu hegemoniko bat dago, ez? Eta ulertzen da badala manifetara jun eta hitzaldiak eta kadean eta ez dakiz zer, eta hor, bueno, ba badago oztopo bat, ze igual jende batek ez digu ulertu. Zergatik gu jungean horrela. Ez digu ulertu, o etzegon ados. Osa, ulertuta hori etzala hainbeste borroka egitea, ez? Eta guk beti esan dieguna, esan da, borroka eredu ezberdinak egon daitezkela, eta guretzako ere borroka egitea dela travestituta ateatzen bali manaiz, manifa batean. Edo praktika sexual lesbiko bat esplizitoki kalean espazio publikoan egitea, guretzako ere hori beste borroka eredu bat da, ez? Oztopoak nik uste dut hori izan diala, ba, batzuk ez zutela ulertzen, ez dutela ulertzen, etzaiela gustatzen gainea, eta iruditzen zaielako agian nahiko superficiala dala, hori ez dala borroka egitea, hori ondo pasatzea dala, eta gu beti esan diaguna da, ba, guretzako borroka ondo pasatzea, plazerra, eta gure bizitza hori bateratua jumarra daukala, bestela ez daukala zentzurik, ez? Nik uste dut hori izan dela, zalantza edo, bueno, oztopo ondiena, ez, kuestionatuak senditu garela hainbat espaziotan. Egia da ere, beste espazio batzutan nik uste ondo hartu dutela, eta jende askok ere gustu hartu dutela. Igual agian ez zutela beraiek egingo, olako ekintzarik, baina gustatzen zaiela ere guk horre egotea olako ekintzak egiten. Nik uste hori ere azpimarratu beharra dagoela, ez. Identitatea, hola, hitz gutxitan esateko, esan dezakegu dala, zu definitzen zaituen zerbait, ez? Edo zure, zu, gizartean dauden identitate batzuekin identifikatzeko modu bat, edo, ez? Baina, bueno, askotan esan dugun bezala, identitateak alde batetik eraikia dira, sozialki eraikiak, beraz, ez dira jaiotzetikoak, ez naturalak edo biologikoak, ez? Eta eraikiak eta soziala diran enean aldatu daitezken zerbait da, ez? Pertsonatean bizitzaren zehar aldatzen den zerbait da, ez? Horrekin ere esan, ba, guri, bueno, ba, modernitatetik planteatu zaigun zatiketa hori, ez? Bai naturala eta soziala den hori, eta gaina esaten da, soziala den hori dela zerbait
eraikia politikoa aldatu daitekena eta naturala berriz ba, biologikoa, gorputzari dagokiona eta aldatu ezin daitekeen hori, ez? Orduan guk eta pixka bat pentsatu ezkero, naiz eta mugimendu feministan ba, erabili degun zatiketa bat izan den eta momentu baten ere baliogarria izan daitekeena, nun planteatzen bazegola sexua alde batetik eta generoa bestetik, ez? Ezagutzen dugun zatiketa hori. Ba, bai praktikan arazo, azkenean planteamendu horrek arazo larri batzu baditu. Azteko, bueno, sexua ez da, definitzen zaigu batez ere alor bueno, zientifiko, mediko horretatik, ez? Eta horra adibidez, transexualitatea eta intersexen kasuak, badira, hor talke egiten dutenak planteatutako zatiketa horrekin guztiz, ez? Orduan, esango genuke, planteatzen zaigula, sexua dela zerbait, biologikoa, jaiotzetikoa, biseksu bakar daudela, gorputzari dagokiona, eta aldatu ezin daitekeen hori, baina, adibidez, intersexen kasuetan, direla, sexu batean ez bestean, sartzen ez diren gorputz horiek jaiotzetik, kasu horietan, medikuntzak oso, en fin, paradogikoa eta ez dakit nola esan, baina ja, eroa dela, esaten da, sexua hori biologikoa aldatu ezin daiteken zerbait dela, baina jaiotzen diren pertsona horiek ez direnez guk planteatzen dugun zatiketa horretan sartzen, interbenitu egiten ditugu, orduan, gizarteak kulturala den hori sartzen da, natura aldatu ezin daiteken hori aldatzeko, ez? Orduan ja, hor, badago, zatiketa horren, muineko arazo larri bat. Hori alde batetik. Gero gainea, planteatzen egunean, natura ez aldakorra dela, eta gizartearekin edo teknologiarekin harremana ez duen zerbait dela, gure egunerokotasunean begiratuta argi eta garbi ikusiko dugu ez dela horrela, ez? Gure gorputzak eta natura oroar, edo natura bezala ulertzen dugun hori, baina eta berriz aldatu eta interbenitzen degula, eta bera ere, enfin, gizakiaren interbentzio hori gabe ere, aldakorra dela, ez dela zerbait estankoa. Eta alde berean ere bai, soziala den hori, aldatu daiteken zerbait da, baina ikusteko bazkenean ez dagoela zatiketa hori, ez? Baita ere aldatzen da prozesu batzuen bitartez, gauza batzuk ez dira inerrezak aldatzeko, eta abar, ez? Orduan, horregatik identitateak gizarte eratzen bitartez sortzen diren horiek, sortzen ditugun horiek, egia da, gero, nahiz eta guk esan, hori ez, eraikia direla politikoak aldakorra direnak, ez dira ez egun batetik beste aldatzen, eta batez ere gainera, guk nahiz eta esan, emakumeak, gizonak existitzen ez direla, ez? Bai ez tapen potolo hori, errealitatean, gure gorputzetan, sortzen dira eta ematen dira, ez? Emakumeak eta gizonak. Noski, fikzio politiko bat da, ez da erreala patriarkatutik plantatzen egun moduan, baina azkenean lortzen da ematea, ez? Edo, modu batean. Hori, identitatearen eraikuntza hori, orduan guretzat oso garrantzitsua da, eta bai, queer movimenduarekin lotuta, transfeminismoarekin lotuta, zatiketa hori problematizatzea, alde batetik gorputz biologiko bat dagoela eta bestaldetik generoa sozialki eraikitzen dena, hori problematizatzea eta ulertzea biak bat bezala, zatikatu ezin ditugun zerbait bezala, eta beraz, sozialki gorputza edo natura sortzen dugula, eraldatzen dugula, eta gainera gorputzetan ematen dela, genero hori. Egia da, zatikapen horrek ere batzuetan ematen zuela, zegoela generoa, zela zerbait, iaia zegoela gorputzetik kanpo edo nun, ez, bezala. Betik oso, ez dakit abstraktuan bezala, ez. Eta hor, Beatriz Preziadok adibidez erabiltzen duen adibide bat, niri asko guztu dut zaitena, eta ulertzeko ere bai arrexea dut zaitena, da, esaten zuenean, bera, lanean hasi zenean arkitektuekin, eta esan ziotenean, bale, generoa eraikuntza sozial bada, ondo. Nun ematen da, eraikuntza bat baldin bada, nun baito eman behar da eraikuntza hori, ez? Soporte batean, nun ematen da. Horaz dira pentsatzen, gorputzean ematen da. Noski, gorputza biologikoa eta naturala den horrekin lotua dugu, beldurra dakagu gorputza zitze egiteko, ez? Ze horrek, dirudi lotzen gaitu laia, determinismoarekin edo. Eta
Orduan hor pentsatzen hasita ba berdina, ez? Arkitekturarekin konparatuta etxe bat, etxe baten eraikuntza ezin dugu separatu hor dauden teoria matematikoak, ideiak, estetikak eta abar, eraikuntza berarekin, ez materialekin, hori, ez fisikotasuna eta bestearen separazio hori ezin dela eman, ez? Orduan dena bat bezala ulertu behar dugula. Horrek ere eragiten du, ba, gorputza erdigunean jartzea berriz ere, eta gorputzean gertatzen zaizkigun gauza horiek ere bai erdigunean jartzea, ez? Orduan, ba, alde batetik hori bat zentrala, natura eta sozialaren arteko desberdintasun hori eta beraz gorputza erdigunean jartzea eta dena bat bezala ulertzea. Eta bestalde, ba, hori ez, askotan errepikatu dugun bezala, identitateak politikoak baldin badia, hau da, zapaltzeko eta zapalkuntza sistema batzuk mantentzeko eta eragiteko identitate batzuk inposatzen badizkigute, identitate horien eraldaketa ere arma politiko bat da, ez? Beraz, gu gero horregatik gure egiten dugu, ez? Gure gorputza arma politiko bat da, gure identitateak arma politikoak dira, eta hori ulertuta, ba, identitate desberdinak sor ditzakegu, ez? Queer movimenduarekin, feminismoarekin, hor, ba, bueno, debate eta desberdinetan parte hartu dugu, ez? Eta guretzat oso garrantzitsua da queer movimendua movimendu feministan barruan ulertzea, ez zerbait separatua bezala. Eta gaina ere bai debate horien artean, ba, egia da batzuetan esaten dugunean, ba, identitate hegemonikoiek ez ditugula onartu nahi, emakume izaera eta gizon izaera eraikiak eta inposatua direla, eta gaina beraien eraikuntza hori botere harreman batean ematen dela, ez? Ba, horiei uko egiteko behar bat sortzen zaigu. Baina, egia da, momentu batzutan, planteatu daitekela, noski ezin diala erabili identitate horiek, edo, bestalde ere, bi identitateak maila berdinean jartzen dira. Hau da, guk esan nahi duguna da, emakume identitatea erabiltzea ez da, edo boire identitatea erabiltzea ez da, gizon identitatea edo heteroseksual identitatea erabiltzea bezala, bat identitate zapaldua da eta beraz arma bezala erabiltzen dugu eraldatzeko botere harreman hori, bestea da botere harremana bueno, ba, mantentzea edo azpimarratzea, hori alde batetik. Eta gero, ba, bueno, kontuan eduki behar dugula ere, identitateak azkenean beti existituko diala, edo hori beste debate bat izango litzakela ere, baina bueno, uste argi eta garbi existitzen diala, eta beraz, identitate horiek, inungo identitate horiek ez badugu erabili nahi, ba, batula bere arriskuak zazkenean, bueno, erortzen da horrelako esto batean, inorri izendatzen ez dana, eta identitateak existitzen jarraitzen dute, eta ezin ditugu botere harremanak zapalkuntzak izendatu, ez? Argi eta garbi ez dugu hitz egingo, biolentzia zapalkuntzaz modu generikoan, edo modu horrela, eske, bueno, ez, dena pertsona gea, edo denak, ez gea pertsonak, ez? Nahi balin badugu, ez? Eta, bai, klabea igual dagoela, identitate estrategikoetaz hitz egitea eta berriak asmatzea ere, bai, ez? Ba, zapaltzaileak ez direnak, gure desirekin bat datozenak, eta beti noski ulertuta, ba, hori ez, ez diala biologikoak, ez esentzialak, pertsona guztiek aldatu ditzakeguna gure bizitzan zehar, eta hori, ba, ikusi zeintzuk asmatu ditzakegun edo zeintzuk erabili ditzakegun estrategia politiko bezala. Beti ere, hori bai, ba, hori ez, matxismoan edo patriarkatuan plantatzea egun identitateak ulertzeko modu hori zalantzan jarriz. Etero arautzi kanpo dauden identitateak hitz gutxitan esateko izan diteke etero arau horren tan ematen dian botere harremanak, ba, kuestionatzen edo aldentzen dian identitateak. Orduan, boierak, por supuesto. esan ezakegu transexualak, maritxuak, identitate desberdinak, egia da horrek erantzuna konplejoa dela, alde batetik, ba, identitate horiek, heteroseksualitatetik aldentzen diren enean,
disidenteak dira. Baina egia da ere, bueno, ba, disidente izateko modu ezberdinak izan daitezkela, ez? Agian ba, transmaskulino heterosexual bat, maskulinitate hegemoniko bat aurrera ematen duna, izatez kuestionatzen du heterosexualitatea, bera emakume izateko soziabilizatua izan zelako, baina beste jarrera batzuetan eta ere bai mantentzen du, ez? Adibide bat erabiltzeko. Eta gero, noski gu zapalkuntza sistema desberdinak nastuta gurutzatzen gaituzte eta gaina zapalkuntza sistema horiek ulertu behar ditugu beraien artean simbiosi moduan funtzionatzen dutela, ez? Bata bestea ezin ditugula separaturik ulertu dena batera ematen diala gure bizitan, gure gorputzetan eta egunerokotasunean. Orduan, heteroarautik ateratzen heldentzen gean identitate horietan beste zapalkuntza horiek gurutzatzen gaituzten heinean, ba, gure artean desberdintasun handiak ematen dira ere bai, ez? Ez da berdina izatea lesbiana, beltza edo koja edo zen naziotatik, zato zen Afrikatik jaio edo estatu batutan edo diruduna izan edo ez eta abar, ez? Orduan, bai, desberdintasun handiak ematen dira eta gaina oso oso garrantzitsua da desberdintasun guzti horiek gurutzatuak ulertzea. Ez da nahikoa guk esaten dugu generoaren nozioa ba, gure zapalkuntzetaz hitz egiteko, ez? Boieraz gain edo emakume izateaz gain, beste gauza asko ere bai gera batera eta denak batera ulertu behar ditugu. Eta gainera, guretzat ere oso garrantzitsua da bazterretako identitate horietaz hitz egitea, azken finean, bazterretan daudenean, hegemoniatik kanpo dauden identitatea dira, ez? Botere harreman horretan zapalduak direnak, eta beraien praktiketan ere, ba, kuestionatzen dutenak hegemonia hori. Orduan, ba, begirada bazterretatik, ba, partikularra edo minoritarioa den horretatik, gehiengoari indartsuen den arlo horri kritika egiten zaionean, oso interesantea da zer gertatzen den, ez? Eta kritika horta zitzen egin ez da batari bestea buelta ematea, ez? Baizik eta ulertzea, ba, nola hegemonia horretan nola ematen diren gauzat, ez? Eta adibidez esaten denunean, lesbiana politikoak edo bueno, heteroseksualitatea regimen politiko bat dela, ez? Eta hori Monique Wittig esaten zuela, hor bera egiten ari dena da lesbianaren identitatetik heteroseksualitateari kritika bat, heteroseksualitatearen irakurketa bat. Orduan ikusten dugu hori, ez? Bazter horretatik bueno, ikusi dezakegula hainbat zapalkuntza erresago edo beste modu batetan, ez? Eta garrantzitsua ere bai dela hori, ez, azkenean ba, ikusten nola artikulatu ditzazkegun hetero arautik aldentzen garen identitate horien arteko harremanak estrategikoki eta bueno, gure bizipenetatik eta gure beharretatik, baina ere bai begiratuz eta kontuan izan da gure artean beste botera harreman batzuk ere egon daitezkela. Orduan horiek ere kontuan izan da eta ulertuta ba, ba ez dela gaina solidaritate bat askotan planteatzen da bezala karitate moduan, ez? Ba, gaixoa zu eta lagunduko zaitut. Ulertzen dugula, ba, beltzak jasaten duen zapalkuntza eta rasismoa eragiten duen zapalkuntza sistema eta patriarkatua eta lesbiano jasaten duen jazarpena denak lotua daudela, ez? Sare modu batean. Beraz, horregatik nahitan nahi ez edo ba gerala, bueno, nahi tarra izaz, baina bueno, aliatuak izan gaitezkela. Hetero arautik kanpo gaudenok violentzia mota eta modu desberdinetan jasaten dugu, ez? Eta jasan dezakegu. Argi dagoena da, horrelako sistema batean eta heteroseksualitatea behartua danean eta bizitzako arlo guztiak tan eragiten duen enean, ba, araua betetzen ez duguno, beti, araua ez betetzeagatik, violentzia bat jasaten dugula, ez? Zigorra jasaten dugula. Hori argi eta garbi. Gero, lehen esan dugun bezala, beste horre bai kontuan euki behar da dago, beste zapalkuntza batzuekin gurutzatzen denean, modu desberdinetan emango diala, violentzia horiek. Orduan ez dela berdina izango, ba, maritxu dirudun txuri batek jasango duen indarkeria maritxu izateagatik, edo maritxu beltz batek jasango duena, beste identitate batzukin nazten dalako.
Adibidez, transexualen kasuan, transexualitatea patologizatua egoteak eragiten du beraiek hormona batzutara edo ebakuntza batzutara edo identitate aldaketa batera iritsi ahal izateko, pasa behar dutela tutelaje medikuen tutelaje batetik, eta beraien gorputzaren kudeaketa askea espropiatu egiten zaiela, ez? Hori, bera, indarkeria da, eta gainea tutelaje eta prozesu horrek min ikaragarria sortzen ditu, ez? Orduan, indarkeria handi baten adibidea dago ere baita. Bueno, nik uste hezkuntzak, eta nik uste horien bedeaketik ere landu degula, hezkuntzak sistema bat mantentzen duela ere, eta hezkuntzak sistema patriarkalaren emaitza bat dala ere, ez? Zentzu horretan, ulertu dezakegu hezkuntza sistema patriarkatua mantentzeko eta bizi izateko daukan zutabe garrantzitsuenetariko bat dala, ez? Azken finean askotan ere ulertzen dugu eskolak genero fabrika batzuk bezala, ez? Talorek esan duen bezala, askotan heteroarauatik kanpo dauden sujetoak bizitzen dituzten jazarpen edo indarkeri asko eskolan beran ematen dira, ez? Eta nik uste hori klabea dela, ez? Badaude hainbat instituzio patriarkatua mantentzen dutela bereziki. Nik uste etorrez esan dezakegula familia nuklearra oso garbia dela, ez? kartzelak ere beste instituzio potente bat dela, eta nik ere esango nuke eskola, ez? Eta, bueno, eta Beatro Preciadori jarraituz ere klinika ere esan dezakegu beste instituzio bat dela, ez? Instituzio guzti hauek estatuskua edo generoen arteko botere harremana mantentzeko existitzen dira eta sortu zian, eta bere esentzian bera hola daude eginak, ez? Hola daude sortuak, ez? Horregatik askotan gure ustez importanteena izango zen hezkuntza sistema bera desagertaraztea edo bai desagertaraztea eta beste sozializatzeko era edo modu batzuk sortzea, ez? Eta bueno, badakigu hezkuntza sistemak ez dala soilik hezkuntzak edo eskolak ezitzen, ba jendartean badauzkagula hainbat eragile. Orduan ba bueno, horre baita importantea izango zen ikustea ere beste eragile guzti horik ere zer agina daukaten gure nortasunean, ero gure identitatea sortzeko garaian. Baina guretzako eskolak bai diala genero fabrikak eta eskoletan ikasten degula oso garbi zer da patriarkatua, ez? Eta nola bi genero daude eta gainea genero horik botere harreman batean oinarritzen diala, ez? Hori teorikoki, nik nire kasu pertsonalean bai bizi izan dudala, eta bueno, esperientzi traumatiko handia eduki gabe, baina bai sensazio hori de eskolak erakusten zidala zein zan nire papela jendartean, ez? Eta ni emakume bezala ere nun egon barra neukan, ez? Nik uste eta hezkidetza ez dela ondo aplikatu eta ez dela lortu, eta oraindik ezin dugula hitz egin hezkidetza hezkuntza sisteman dagola, ez? Dagola, bueno, ez dago, guretzak, bueno, nik uste ez dagola, eta ordu naiz eta, bueno, nahi, eskola edo ikastola progra batea jun hori ere ikusten dugu, ez? Niretzako, nahi erakutsi zidan zer zan neska on bat izatea, eta neska on bat izateko heteroseksuala izan barra naukan, hori lehenengo gauza, eta hori denbora guztian hor zegon, agian egual ez da hain esplizitoa, baina bueno, askotan ere liburu irakurtzen genitu liburu edo ikasten eginen liburuetan heteroseksualitatea beti zegoen, ez? Eta hortik kanpo beste sujetuen errepresentaziorik ez zegoen,
Inoiz. Niretzako nire esperientzi pertsonalean bai izan zala etero nortasun hori inposatzea, ez? Eta ni hor baneukan deseroso egon, ez? Ez nekin zertzan, baina ez nintzen ondo sentitzen. Eta nik uste baita Lorek hasieran azaldu duen moduan. Ez da bakarrik heteroseksuala praktika seksual bat bezala ulertzea, bai zeita. Zan, ze emakume mota izan barra genduken, ez? Eta ze neska mota, eta gaina ze harreman mota aukibar genituen mutilekin eta gizonekin, ez? Eta nik hori bai gogoratzen detela, nahiko rabia edo nazkarekin, ez? Eta horregatik beti bizi izan dut, hezkuntza sistema nire kontra doan zerbait bezala. Bai eskola, eta ja, unibertsitatea joten bagea, ja, nite kuento, ez? Hor, igual, irizpide gehiago dazkazula eta abar, ze unibertsitatea, oza, ja da, normaren inposaketa, bai teorikoki, zientifikoki, eta ja, eta sozialki baita, ez? Eta nik uste dut hori ere, salatzekoa dala, ez? Orduan, ba, bueno, nik uste dut hainbeste ez dala eskatzea, edo importantea dela, hezkuntza sistema publiko bat nahi degula eta bar, baizik eta igual galdera da, ze hezkuntza sistema nahi degun, ez? Ze motatako hezkuntza sistema sortu nahi degun, eta ikuspegi feminista batetik gainea, ze hezkuntza sistema sortu nahi degun gizartea eraldatzeko, ez? Nintzako hori dia landu beharko genituen gaiak, ez? Bueno, nik uste dut nahiko konplexua dela harreman hori ulertzea, ez? Identitateak eta ekonomiaren arteko harreman hori ulertzea, nahiko konplexua dela, baina nik uste dut esan dezakegula, azken finean, gaur egungo sistema ekonomikoa erabat lotuta dagola nola eraikidean generoak eta nola eraikidean emakume eta gizonak, ez? Azken finean. Nahi zut esan. Emakume eta gizon nortasun horrek suposatu du eta erabat lotuta dago lan banaketa sexualarekin, ez? Hau da, badagola espazio publiko bat eta hor lan produktiboa egiten dana eta badalago espazio pribatu bat eta hor lan erreproduktiboa eta duainik egiten den lana, ez? Eta emakumeak beti espazio pribatu horretan utzi gaituzte eta tani, hau da, genero identitate horik eraikidea lan banaketa sexual horren heinean. Eta lan banaketa sexu horren heinean sortu da sistema ekonomiko guztia. Hau da, ezin dugu ulertu gure sistema ekonomikoa genero rolen inposaketa ulertu gabe. Ezin dugu gure sistema ekonomiko kapitalista ulertu, sistema heteropatriarkatua ulertu gabe, ez? Horregatik esaten dugu gure sistema, gaur egungo sistema ekonomikoa kapitalista dela eta heteroseksista dela. Ze merkatuen eta monetaren zentralitatea klabea da, baina generoen eraikuntza ere klabea eta zentrala da sistema ekonomiko hau aurrera jarraitzeko, ez? Ze sistema kapitalista hau ezingo zan mantendu genero sistema patriarkala bukatzen edo amaitzen balin badugu, ez? Nik uste dut bi sistema hauek erabat artikulatuta daudela eta hausnarketa ere erabat artikulatua egin barra daukagula. Ze bestela zerbait falta zaigu beti, ez? Nik uste dut hori ere importantea dela hori ulertzea. Beraz, ba, genero identitate horik ezin dira existitu sistema ekonomiko hori ezin da existitu genero nortasun, gaur egungo genero nortasunak ez balira existituko, ez? Eta horregatik importantea irutzen zait, bien hausnarketa hori egitea, eta bien alderdiak lantzea bai ekonomikoa, eta bai nortasuna, eta identitateak, eta bar, ze
bat faltatzen balen bazaigu, bestea ez dugu, bestearekin ez dugu amaituko, ez? Heteroseksualitatea regimen politiko bezera edo hetero araua praktika sexuala baino asko zegeio dala. Eta horrekiko disidentzia praktika sexualetan baino beste eremu asko gehiotan ere bai ematen dala. Negia dana ere praktika sexualetan praktika sexualak hetero arautuak daudela. Beraz, regimen honetan gertatzen dena da ba, praktika zehatz batzuk inposatzen dira edo ontzat ematen dira oso lotuak erreprodukzioarekin, ba, orain arte esan dugun bezala, gizarte mota honen erreprodukzioa mantentzeko edo sustatzeko, ordu non, izango litzake, ba, badakigu ez, bueno, misionero, koitozentrismo edo ekiz delakoa, baina hor garrantzitsuena ere praktika zehatz horietaz gain, gizonei bai rol sexual bat jartzen zaigela eta emakumei beste rol sexual bat jartzen zaigula. Ordu, gizonek rol aktibo bat eduki behar dute, indartsu bat, emakumeak berriz pasiboa eta ahula, ez? Eta gainera, beraiek hipersexualak izan behar dira, eta guken kanbio, ba, nahi dut egula seksua gustatu behar. Ba, bueno, modu honetan, orduan, pornografia egina dago gizon heteroseksualentzat, gizonei gustatu behar zaie, eta emakumeei etzaigu pornoa gustatu behar, gizonak masturbatzen dira behin eta berriz eta pila bat seksu nahi dute, eta emakumeak, ba, supuestamente ez, ez? Egia da, igual, seksu mota horretan, non emakumeen plazera edo pornografia horretan, non emakumeen desira jartzen ez, zentzu badakala ere ez gustatzea, ez? Baina, rol horretan sartzen dela. Orduan, aldi berean ere praktika seksualen bitartez eta errepresentazio seksualen bitartez regimen horri ba, aurre egiteko modua agertzen zaigu. Orduan, horregatik guk seksualitatea erdigunean jarri dugu eta seksualitatearen bisibilizazioa ere asko aldarrikatu dugu. Orduan, ba, pornografiarekin lotuta argiakigu pornografia mainstreama ditzen zaiona edo matxista edo indartsuena, ba, hori ez, patriarkala dela, gizon heteroseksualentzat egina dagoela edo gizon homoseksualentzat ere bai, ez? Baina emakumeontzat ez eta lesbianen ba, representazioa beti dirala beraien desira begira, gainera gorputz zehatz batzuk agertzen zaizkigula, bai gizonezkotasunarekin eta bai emakumezkotasunarekin lotuta. Baita ere inposaketa, gorputzaren inposaketa horretan sartzen dira, ba, emakumeon argaltasuna, titia handiak eduki beharra, depilazioa, bueno, eta abar, eta abar, ez? Ilea modu batera, eta horrela. Orduan, bueno, egoera horretan, ba, pornografia hori baztertzeaz gain, ba, sortzen da debate bat, ea egin dezakegun pornografia feminista bat, edo pospornoa deitu zaiona, ez? Nun, pornografia horrek beste gorputz batzuk erakusteaz gain, beste praktika batzuk erakusteaz gain, bere helburua ez da bakarrik masturbatorioa izango, ez? Bere helburua ere eraldatzailea izango da. Eta, ba, kontzienteki politikoa. Hori bai, argi eta garbi, pornografia matxista hori hezkuntza horrek hezkuntza egiten du, hori ere politikoa da, noski. Kontua hemen da, ba, berriz ere, seksualitateekin gertatzen da bezala, ez? Guk politikoki aldarrikatzen dugu eta eraldaketa tresna bezala aldarrikatzen dugu. Hor, ez da kasuala ere, transexualitatea patologizatua dagoen bezala, praktika heteroseksual arautu horietatik aldentzen diren beste hainbat praktika daude, ba, gaur egun psikiatra gehienek erabiltzen duten manual horietan, ez? DSM-4 eta CIE-10 uste dara. Eta horietan agertzen dira bai ba, fetitxismoa, bai BDSM-a, bai travestismo fetitxista, eta bar, ez? En fin, ba hori, praktikoetatik aldentzen dianak. Adibidez, ere bai, azpimarratzekoa da, nola gure gizartean, ba, ez hegemonikoa diren praktika guztia, inkluso exhibizionismoa, animaliekin harremanak ekitzea, edo eta bar, beti modu oso negatiboan eta erasotzaile moduan agertzen zaizkigula. Noski, badaudel praktika horiek,
Ba, ez, hori gizona eskolatik kanpo, ba, hori ez, bildu zigatzen dela horrelakoak. Horiek erasotzaia eta horiek kritikatzen ditugu, baina eman dituzke beste modu batzutan, ez? Eta horiek ez zaizkigu agertzen beste modu batzuan ematen dianak. Horregatik ere, ukadidez, ba, posporno Bartzelonako eta bueno, beste lekutako posporno mugimenduarekin harremanak ba, ditugu eta beti bueno, eduki dugu edo eman diogu garrantzia beste representazio horiek erakusteari, bai bideo moduan, bai argazki moduan, bai performanceetan, ez? Beste moduetan eta bai gure azkenean gure eguneroko bizitzan ere bai. Bueno, ba, probatzea eta zer motatako harremana egin nahi duzuna ikustea, ez? Ez dala, orain modu batekoak edo bestekoak, baina bintzat alaututako hietatik ateatzea. Nire, bueno, bilakaera pertsonarekin lotuta, ba, bueno, alde batetik nik uste dut, lehen ere bai esan duten bezala, betidanik izan naizela izan ez behar nuen emakume bat, ez. Gainera askotan egiten da holako ba ea futbola jolasten zinan edo panpinekin edo ea soinekoa naizen uraman edo galtzak, ez. Nik agian ba soinekoak edo uramaten ditun edo panpineta jolastun ezaken, baina altu oso oso altu hitz egiten nuen, arauak enituen betetzen eskolan, brutaegi edo, ez, zatarregia nintzen eta nik argi eta garbi dakat eskolan, Leno Txurrusek esan duen bezala, ba, badala instituzio disiplinatzen duen instituzio bat, ba, eskolan arauak hausten dituzten neskak ez diela berdin zigortuak arauak hausten dituzten mutilek baino, ez. Hor ere badago kartzelan kasua, nun ikusten den gaur egungo ba, kartzelan dauden presoen nahiz batzen portzentaia, baino agian zen ehuneko 10 edo gutxiago eta Euskal Herrian gehiago, baina bueno, hor ikusten da, gure emakumeen generoan eraikuntzan, genero arauak austearen zigorraz gain, ba, genero arauaren auste bat dela, beste arau batzuk austea. Fiskalio egin dut, baina ulertzen dugu ez. Eta orduan hori, beste zigor bat jasaten da, modu askotan. Ba, orduan hori, uste betidanik naizela izan behar nuen emakumea, eta gero betidanik ere naizela edo behintzat ja, zure desira seksuala definitzen hasi behartzean, ez? Edo ja harremanak eukitzen astentzean ean, enaizela inoiz sentitu eroso heteroseksualitatearekin, bai bueno, emakume hori jartzen gaituen lekuan eta harreman horiek eman behar dien moduaren gatik, eta bai beti oso, oso inkomoda egiten zaitelako gizon heteroseksual hegemoniko horren ba, estandar, edertasun estandar horretan sartu behar izatea eta balioren bat eduki ahal izateko horretan sartzea, ez? Orduan, horren hortatik aldentzeko behar bat uste beti sentitu dutela, eta gero noski, ba, bueno, guk 16 urte genituela, orain dela 10 urte ja. Iaia, etorri zian mediakekoak hernanira eta hor feminismoarekin harremanetan hasita, ba, hor nitzala bueno, ba, feminista, lesbiana politiko eta hori dena. Eta ba hori, bilakaera gero, ba, bilakaera desberdinak eduki ditut, baina bueno, argi, osea, 15 urte, 16 urte horietatik argi eduki dut ba, feminista radikala naizela eta lesbiana politikoa, ez? Eta adibidez, herrian guk hor hasi ginenean eta herne taldea sortu genunean, ekintza desberdinak egin genituen, eta, bueno, interesantea izan zala ere bai, ez? Guk ikustea ze harreman sortzen zian eta ze gauza on eta txar jasaten genitun, edo jasotzen genitun herrien gandik, ba, bai feminista zateatik, bai egiten eginean kuestionamenduen gatik edo ekintzen gatik. Eta, bueno, ba, azken finean ere bai, esan, hitz egin degula asko, ze indarkeria jasaten ditugun, ze zapalkuntza jasaten ditugun, baina niretzat lesbian izatea zerbait askatzailea da, zerbaitegatik aukeratzen duten zerbait da.